Gaur hona, Lamiarango araztegi honetara etorri gara. Beste behin ere, PNV-ren kudaketa onaren mito faltsua agerian jartzeko. Izan ere hauteskunde kanpainan gaude eta datozen 4 urtei begira jarrita Euskal Herria Bilduk argi dauka. Aldaketa sozial eta ekonomikoaren sakontzen jarraituko dugu. Datozen 4 urteotan. Ozen esan nahi dugu, ura herritarron ondarea dala. Bizitzeko ezinbesteko duguna. Eta horregatik, interes pribatuetatik babestu beharrekoa. Guk Busturialdeko ur partzuergoan konpromisua hartua genduan, hori horrela izan dadin gure ahalegin osoa egiteko. Eta halaxe egin dugu. Eta orain, ardura eta kezkaz entzuten doguz EAJaren asmoak. Izan be, argi eta garbi plazaratu dabe, eurek irabaziz gero, Bilbao Bizkaian integratuko leukiela Busturialdea. Ez dabe argitu ostera, horren atzetik ze izkutuko arrazoi dagoen ondo funtzionatzen duen partzuergo bat likidatzeko. Ez dabe zer gertatuko dan gaur egun Busturialdeko ur partzuergoan lan egiten daben langileekin. Edota zerbitzua Bilbon zentralizatuz gero, eskualdean bulegoren bat zabalik mantentzeko konpromisurik hartuko leukien, edota gure eskualdeko urak etorkizunean bertokoa izaten jarraituko leuken edo salorratik ekartzeko asmoak dauki esan. Guk behin eta berriz gogoraziko dautzegu, hau ez dela negozio on bat antolatzeko, baizik eta zerbitzu on bat eskaintzea. Eskuragarria, ingurumen inpaktuak lehenerazten dabezena eta interes orokorra ardatz daukona. Eta partzuergo handiek ekonomi eskaletan funtzionatzen daben horiek bezain ondo funtzionatu geinkela.